Pertsona da ostegun eguerdian, tolosako samaniko kaleko etxe batiko igogailuan izan dako istripuan. Gertakaria eguerdiko ordua eta aldera gertatu da. Tolosako Udaltzen goren arabera, igogailua hartzerazioan gizonezkoa, igogailua bertan etzegoela ez da konturatu, eta igogailuaren zulora erori da. Suiltzaleak, bi ambulantzia, ertzainak eta udaltzainak bertaratu dira segituan, baina ezin izan dute ezerrekin gizonezkoaren bizitza salbatzeko. Ertzaintza gertakaria nola gertatu den ikertzen ari da. Gertakariak ihartzen handi ezan du Tolosako erdegunan.